Ongi etorri Joseba, Amaia Nutrizio Zentrora. Gaur udazkeneko platerak, botikin bat preparauku, negua ondo pasaiteko. Animak ezarai, apunti egartu, Negu hona kukuta. Udazkena, birikak, esteak. Birikak, sufritzen bu, bronkixotatik, biriketatik, katarro fuertiek hartzen bu negu danetan, jasi bigara lantzen. Eta katarruakin gauz zerrin geike, bakipulia. Hau mesillan otxien ezin ja falta. Zati juiten du, eta platertxo baten mesillan otxien jarten du, gure birikak zabaldu, aromaterapia betartez, eta gure mokuak, bigunketako eta samurrau botateko kanpora. Salda ezin ja falta. Salda asko hartu biu. Kipula, perejila eta berakatzaken injako saldia. Zer geixau? Nik gehituko neben jogur naturalak dakoi probiotikuak. Launketan dozku defentzak indarketan. Esti apurtxo batekin balimadoiaz oso ondo fango xatzu. Eta gero infusinuak, zendabelarrak daku. Kasu honetan ekarri otzuet erromerua. Eta usaimen horrekin, launketan du ambientia garbiketan, eta goxo goten eta arnasa eta sudurra eta zabalketan eta birikari laguntzatxo bat enmute xau. Gure plater osasuntxuan ezin gia falta barazki berdeak eta zurixak defentzak injartut ekibiu, antibiotiko lan haiketan behin produktuak ekibiu betik gure plateretan, eta oin babestu inbigara. Udazkena, argitasuna bera doia, pikintxo bat tristura antzien gauz, melankoliko gauz, eta gure platereko osagaiak lagunduko esku hobeto egoten. Kolore naranjadun barazkiak eta frutak gehitzia ohiku izan biako da gure eguneroko paskari eta faixetan. Eta zaintza ikia bian bu, zaintza lana, gure gorputzian, horrek ezin dia falta. Zer? Sopak eta barazki kremak. Ze organok lantzen dau? Ze organo dau sufriken? Ze organokin bidau lana pila bat? Gure birikak. Eta birikak zer bia daue? Pikantiak, txispa pilintxoa du. Horretarako erabiltzen du espezieak, kaiena, espeletako piperra, horretakoak ezin gia falta. Gure organo bat landu biuna asko dia esteak, gure mikrobiota. Zenbat entzun du mikrobiotari buruz. Mikrobiotiak hor bizidunak dauz, eta horre bia daue elikagai batzuk. Ze elikagai? Fruta eta barazki asko dun platerak. Eta zuntzak. Ze pasau da? Gehiegikeri asko injudaran. Pila bat. Eta oin, ostua, zuaitza, bere pixuak entzen dabil, bilusten dabil, negura prestatzen, eta gube prepara hori bigara horretarako. Gure estearen zaintza oso importantia da. Defentzan inguruan, lehenengo kibixak jasoten gabiz, vitamina C pila badako, antiozidantziak. Antioxidantzi horrek zidia guretzako, oinatin esaten da moan guardasolak. Ez? Aterkinak. Aterkin horrek ikindozko babestu. Eta daku gero, limoia eta naranjia. Beste aukera batzuk, pomelua izaleke, lima izaleke, baina gurera begira, honeitakoak hartuku asko. Zela, sukutxu bat ingeke, limoi sukutxu bat, baraurik hartzeko urapurtxo batekin. Eta propoleo pikintxoa gaiketan maizatzu, antibiotiko hori emuten dozku, euron erle etxia babesteko, erabiltzen du, bai propoleua eta bai estixa. Eta bukaketako, frutak, sagarrak, ontxe jasota daku, konpota batzu prepareku kanela apurtxo batekin. Afari harinak, digestio samurrekuak hartuko txu. Zure esku dau, zure zaintza. Eta janak lagunduko txu. Ziklo badaku, bai gorputzak eta bai zuaitzak. Udaran euen kolore berde eta bixi, eta negura preparaiten ostoak kolorez aldatu dau, bilusten hasiko da eta deskantzura joango da. Soltau, garbitu eta negura prestatzeko. Gure elikadurak lagundu ingozku. Eta nerekin hori zabizei ikasten. Beraz, animau, martxan jarri
eta hurrengo arte. Agur, gero arte Joseba.